Udaletxeko pleno aretoan gaude, Agustin Zularreta alkatearekin eta aurrekontu ez hitz egitea etorri gara, baina bai legaldia hasieraz eta bestelako kontuak ere izango ditugu hizpide, beraz lehenik eta baina eskerrik asko. Zuei. Noari toki eta tarte bat egiteagatik. Eta zuei guri ere toki egiteagatik. Udal gobernu berriak 6 hilabete egin ditu agintean, talde berri bat aurkeztu zineten eta hautatuak izan zineten askok ez zenuten esperientziarik horrelako karguetan. Ez dakit, nolako izan da egokitzapen fasea? Oso intentsoa, nire ustez esango nukena da, lehen hilabeteak batez ere oso intentsoak izan dira, eta berehalakoan egokitu beste erremediorik ez dugu izan ez. Askotan esan izan dut, sensazioa badala abiadura handindi joan tren batera igotzea bezalakoa dela udaletxean sartzea, eta tren horrek ez zaitu itxoiten. Zu hasi berria zea, zure denbora behar du, baina honek ez du etxoiten, eta beraz egokitu beste erremediorik ez daukazu ez. Eta zentzu hortan esan behar dut, bertako langileek, udalangileek asko lagundu gaituztela, eta izugarri ikasten ari naizela, nire herria ezagutzen ari naizela, askotan uste dugu herria ezagutzen dugula, baina badaude egunerokoan ikuste ez diren ezkutuko alderdi pila bat, eta horiek ikusten ari gea, eta esan bezala intentsoa asko ikasten nahi naiz, eta oso emankorra ikasbide bat esango nuke dela hau. Kargu hartze ekitaldia Gironean joan zen, lanean hasi ahala ez dakigu oztu edo aldatu egin diren gauzak. Egunerokotasunean nolakoak dira alderdi ezberdinen arteko harremanak? Onak. Zinegotzien arteko harremanak onak dira, oso onak esango nuke, eta alderdien arteko harremana ere ona da, desadostasunak desadostasun, ezin du bestela izan, ez? Nik alkate kargua hartu nunean eta pleno hartan esandakoan berresten naiz. Usurbildarren gehiengoak EH Bilduren gain utzi du berriro ere udal honen kudeaketa, baina udalbatzaren osaketak berak erakusten duen bezala, Usurbil ez da EH Bildu, Usurbil EH Bildu baino askoz gehiago da, herri anitza da, eta hori kontutan eduki behar dugu. Ni uste aniztasun horrek eskatzen digula etengabean aliantza berria jostea, etengabean adostasunetara iristea, lankidetzan aritzea, EH Bildu bezala pentsatzen ez duten beste alderdi politiko, elkarte zein herritarrekin ez. Eta nik esango nuke, hasi ginenetik hori izan dela gure jarduna gidatu duen filosofia edo gure premisa nagusia ez. Eta 3 adibide jarriko ditut. Bat, txokoaldeko prozesua ez. Txokoalden herritarrekin batera abiatu dugun edo egiten ari garen parte hartze prozesua ez. Guk hor ikuste genuen zegoela txokoalden behar bat, espazio publiko estali baten beharra badagoela txokoalden, eskari hori aspaldikoa da, eta eskari horri erantzunez ikuste genuen Akerra gaztetxea izan zitekela eraikin hori tokion bat, auzo ekipamendu bat sortzeko edo eraikin hori auzo ekipamendu batean bihurtzeko, eta prozesu hori herritarrekin batera egin dugu, guk kudeaketa horrela ulertzen dugu. Askotan kudeaketaz udalgintzaz hitz egiten dugunean, herrigintzaz hitz egitea gustatzen zait. Azkenean, udalgintza badelako herrigintzaren txanpon bat, eta udalgintza ez da posible herritarrekin elkarlanean aritu gabez. Eta beraz, hasi eta berehala, prozesu edo egitasmo horri ekin diogu. Beste adibide bat legaldiko plana da, momentu honetan amaitzear daukagun barne prozesu bat abiatu dugulako udal langileekin. Gu hauteskundetara herri programa batekin aurkeztu ginen, eta ulertzen dugu beraz, herri programa hori herri mandatu bat dela guretzako, eta nolabaite herri mandatu hori ikuste genuen beharra ordenatzeko, lehentasunak finkatzeko,
zehazteko nondik hasi eta nondik jarraituko dugun, egitasmo bakoitzaren egingarritasun maila neurtu, eta guzti hori langileekin batera egin behar genuela. Azkenean 4 urterako bide horri bat osatu dugu, plangintza bat osatu dugu, eta garbi daukagu plangintza edo bide hori aurrera eramatearen ardura noski udal gobernuarena dela, baina langileen konplizidaderik gabe, langileen babesi gabe edo laguntzari gabe, nekiz egingo dugula aurrera, eta beraz, lan hori udal langileekin batera egin dugu, eta nik baliatu nahiko nuke aukera hau langileei ere eskerrak emateko, parte hartzea handia izan delako eta ekarpen asko jaso ditugulako. Eta eraberen esan behar dut ere, prozesu honetan oposizioari parte hartzeko gonbita ere egin geniola, ulertzen dugulako eurak ere hauteskundetara herri programa batekin aurkeztu zirela, gurean jasota ez zeuden hainbat egitasmo egon zitezkelako, eta gu prestutasun osoa izan dugu egitasmo horiei ere toki egiteko legealdiko planean, tamalez ez dute parte hartu. Eta hirugarren adibidea, norabide horretan eta lehen aipatutako ikuspegi horretan landu ditugu ere 2020ko aurrekontuak. Guk aurrekontu zirriborroa aurkeztu genuenean argi esan genuen ez zela dokumentu itxi bat, ekarpenetara irikita zegoen aurrekontu proiektu bat edo zirriborro bat aurkezten genuela, eta proiektu hori zabalik egon da noski oposizioaren ekarpena jasotzeko eta herritarren ekarpena jasotzeko ere ez. Helburu horrekin egin genituen auzo batzarrak aurrekontua jaso eta herritarrekin aurrez aurreko harreman hori izateko, baina era berean ere udal barruan ere udal langileekin landu ditugu eta era berean ere oposizioko alderdiekin, bai EAJarekin zein PSerekin ere hainbat hartu eman izan ditugu, esan bezala euren proposamenak biltzeko. Esan behar dut, PSeren kasuan, aurrekontuak oro har begi onez ikusten ditu, baina ez digu proposamen zehatzik egin, eta EAJaren kasuan bai jaso genituela 3 proposamen edo 3 egitasmo ez. Eta esan behar dut, egitasmo horiei gure aurrekontu proiektuan toki egiteko ahalegina egin dugula eta toki egin diegula ez. Eta horregatik, pixka bat, penaz hartu nuen aurreko plenoan, azaroaren 28ko plenoan, gertatutakoa ez. Abstenitu egin ziren, eta nire ustez nahiko ulergaitza ez. Eta pleno horretan, entzun behar izan genituen argudio batzuk, mingarriak ere suertatu zitzaizkidan, baina ulertzen dut hori dela politikaren eremua, eta tamalez esan behar du, nire ustez, EAJak ez du nahi izan EH Bildurekin aurrekontu proiektu bat adostu eta herri adostasunei bide eman ez. Berak argitu beharko du zergaitik, argi daukadana da plenoan entzun genituen argudioak, nolabaite justifika ezina zen jarrera bat justifikatzeko erabilitako argudio batzuk izan zirela. Hala ere, legealdia akordio handiekin hastea posible genuen, gu horretan ahalegindu gara, ez da posible izan, baina ulertzen dut, oraindik legealdia hasi besterik ez dela egin, eta aurrera begira ere izango dugula aukerarik adostasunetan sakontzeko ez. Hala ere, bide motza egin duguna arren, ni uste dut lortu ditugula ere adostasun handiak, ni uste dut ere badela alderdi politikoen artean daukagun harremanaren lekuko, eta da adibidez, Xua Herri Plataformak aurkeztu zuen mozioaren inguruan lortutako adostasuna, eta hori azpimarratu nahi dut. Askotan desadostasunetan igual jartzen dugu indarra, baina adostasunean ere jarri nahi dut indarra, eta niretzako hor azpimarratzekoa da alderdi guztien artean izan genuen prestutasuna, eskuzabaltasuna gai horren inguruan adostasun politiko handi bat lortzeko, eta hori ere gertatu da, eta hori ere balioan jarri nahi dut hori. Bueno, 6 hilabete
hasi zela legealdi berria, eta zu herritarxe izatetik alkate izetera pasa zinen. Ez kalean, pasieran zabiltzanean, herritarren demanda asko jaso dituzu, nolakoa da eguneroko martxa hori, asko aldatu zaizu? Bueno, ni esan behar dut ere herritarrexe izaten jarraitzen dudala, ardura instituzional handi batekin, ez? Bueno, nahi askotan, jende asko galdetzen dite horren inguruan, eta esan behar dut, zentzortan, ez zait pixutxua egin hori, ez dizutukatuko inoiz jendea, eta bai gerturatu izan zait jendea gauzak kexatzen baino gehiago proposatzen, eta netzako hori bada azpimarratzekoa, igual jendearen egunerokoan zuk nik kasu honetan edo guk gobernu taldean ikuste ez ditugun behar batzuk edo arazo batzuk herritarrek identifikatu dituztelako eta nola baite trasladatu nahi digutelako behar hori edo proposamen hori, eta alde hortatikan ni eskertuta nago, tokatu zait hori lagunekin egon edo taberna batean egon edo inezkun geratu eta zerbait proposatzea, eta esan behar dut danak oso modu positiboan egin diren proposamenak direla eta gainera horrela hartu ditut. Baina egia da esan behar dut, ni uste jendea badakila bereizten momentuak eta oro har jendeak errespetatzen dula nola baite zure bizitza pribatu sozial hori, ez? Eta esan behar dut, gu behintzat hasi ginenetik nerekin biltzeko eskaera egin duen ororekin bildu naizela, nik ez daukat ordutegi zehatz bat, ez dakat egun zehatz bat herritarrekin biltzeko, esan nahi deitu ala eta bilerak eskatu ala, ahalegintzen naiz ahalik eta azkarren agendak aukera ematen didan momentuan bilera hori txertatzen, eta hala egin dut orain arte eta hemendikan aurrera ere ez. Eta gainera askotan geratu izan nautenean, zoriontzeko ere izan da, eta benetan ere hori bada honengatik edo besteangatik, edo hau esan dezulako edo bestean ez dakitze ekitalditan egon zinelako, atzo adibidez gozaltzen ari nitzela emakume bat gerturatu zitzaian, eta esan ziaten aurrekoan oso ondo egon zinela odol emaileen bazkarian, eta eskerrak eman nahi dizkizut, eta nire eguna hastea horrelako zera batekin, pozgarria da ez.